Oraingoan DNAren erreplikazioaren inguruan hitz egingo dut. Aurreko bideoan DNAren inguruan hitz egin dudanean, esan dut DNAren funtzioen garrantzitsuenak izango direla informazioa gorde eta transmititzea. Baina transmititzeko erreplikazioa gertatu behar da. Gauza da, gu zelula bat daukagunean, hau zatitzera doanean, bere bi zelula labei gauza berdinak pasatu nahi dizkie. Eta informazio genetiko berdine izan behar dute biek. Informazio genetikoa eta baita organuluak eta bar. Orduan, hau hasi aurretik kopiatu behar da material genetikoa. Baina, zatiketa hasi aurretik, mitosido meiosian sartu aurretik gertatuko da hau. Nola gertatzen da erreplikazioa? Laburtzearren daukagu hasieran DNA kate bat, lotuta eta normal. Erreplikazioa hasiko da, puntu zehatz baten, DNAren sekuentzia zehatz baten. Adibidez, hemen hasiko da. Orduan, erreplikazioa hasteko ireki egingo da katea. Erreplikazio urkila sortuz. Hau izango da, erreplikazio urkila edo erreplikazio burbuila. Eta orduan, hemen ireki den honetan joango dira nukleotidoak jartzean osagarria. Nukleotido osagarriak jartzen. Hau molde bezala erabilita beste kateko nukleotidoak jarri ahal ditugu. Gogoratu nukleotidoak enkajatu egiten dutela A beti terekin eta C beti jerekin doa. Orduan hemena bat badugu, hemen badakigute bat joan behar dela. Kate hau izango da honen berdina, zeren honen osagarriak izango dira biak. Orduan prozesu hau jarraituko du, joango dira hemendik jarraitzen, eta bukatu arte. Bukatzean izango ditugu bi molekula guztiz berdin. Izango dugu. Eta molekularen erdia izango da kate zaharra, aurretik geneukanaren katea, eta beste erdia izango da kate berria. Orain sortu dugun katea delako. Horregatik esaten dugu erreplikazioa erdi kontserbakorra dela. Erdia berria delako eta beste erdia zaharra.